Kaixo, ane naiz, jogako irakaslea, eta yoga saio bat eskainiko dizut. Badakizu zer den yoga, entzun alduzu nozbait yogari buruz zerbait. Zure familiko norbaitek yoga egiten du? Edo lagunen batek yoga egiten du? Yoga saio batian 3 gauza lantzen dira. Lehendabiziko atalean, arnasteko modua. Bigarren atalean, posturak gorputzarekin. Eta 3. atalean, erlajazioa. Beraz, hasiko gara lehenengo atalarekin, arnasketa moduarekin. Horretarako, kandela bat behar dugu. Ez baduzu oraintxe gertu, alduzu bideoa gelditu eta kandela baten bila joan. Bitartean nik piztu egingo dut. Baduzu kandela, jada? Hasiko gara. Airea sakon hartu, eta airea bota, kandelarutz, kandela itzali gabe. Berriro, airea hartu. Eta airea bota, suabe, geldo. Kandela itzali gabe, berriro, airea hartu. Eta beste behin, sakon aire hartu, eta bota. Kandela utziko dugu. Eta inzentzu pixkatxo bat piztuko dugu. Euskarrian utzita. Pasako gea gorputzarekin posturak egitera. Jogako postura asko daude. Eta badire batzuk animalien izenak dituztenak, eta guk gaur 5 animalien posturak ikasiko ditu. Lehenengoa, katua. 4 hanketan, katuak bizkarra kanporaka ateratzen du. Beste bat, kobra. Gorputza lurrian etzanda, eta enborra atzeraka.
Beste bat. Igela. Laugarrena. Beia. Lau hanketan eta bizkarra barruraka. Eta bosgarrena eta azkena gaurkoz, txakurra. Lau hanketan, oin puntak lurrian apoiatuta gora gorputza eta atzera. Txakurran izatxa goi-goian astinduz. Beraz, txakurra laranjaz. Beia urdinez. Igela berdez. Kobra gorriz. Eta katua beltzez. Horrela adieraziko ditugu hiru asanek osatzen duten sekuentzia. Begira, lehenengoa egingo dugu. Katua, beia, txakurra. Katua, beia, txakurra. Kobra, txakurra, igela. Igela, beia, txakurra. Eta azkenekoa. Igela. Kobra eta katua.
Bueno, hauetxek dira gaurko posturekin egin ditugun sekuentziak. Eta pasako gea erlajaziora. Hortarako, manta bat hartuko duzu eta lurrean etzango zea. Besoak ondo irekita eta hankak ondo irekita. Lurrean etzanda, begiak itxita eta mantakin ondo tapatuta. Bertan zaudela etzanda, begiak itxita. Imaginazazu hondartza batian zaudela. Hondarretan etzanda. Eta han urrutian, olatuak entzuten dituzula. Eta kontatzen hasiko zara, olatuak kontatzen. Badator beste bat. Zenbat kontatu dituzu jada? Azkeneko bat, entzun ondo. Eta poliki-poliki, erlajaziotik irtetzen hasiko gara. Mugizazu oin bat, hanka, beste oina, beste hanka, eskuak, besoak, eta atera zaitez erlajazio postura horretatik. Osondo, hemen txutziko dugu gaurkoz, hurrengor arte. Zoriontsu izan, Om Shanti.